Zenide maiteok, evangelioan entzun dugu, Jesusek ikaslei 3 aldiz esaten deutsoela bildurrik ez izateko. Bildurra izatea, anai arrebok, gauza normala da. Gure bizitzaren parte da, mehatxu edo arrisku baten aurrean, defentsa erreakzio baita, eta arriskuak eta mehatxuak ez dira gitxi gure bizitzetan. Bildurrak, izua, paralizia, tristura, eraigin leikugu, baina zuhurragoak izatera ere eroaten gaitu. Zenide maiteok, ez dagigun bildurretik ies egin, aurre egin deiogun. Jesusek bere ikaslei esaten deutsen moduan, ardiak otsoen artean bezala bidaltzen zaituet. Horregaitik, izan zaiteze zuhurrak zugeak bezala, eta xumeak usoak bezala. Gaur egun ikusten dugu errezagoa dela aurre egitea proposatzen baino, eztabaidan sartzea elkarrizketan baino, hitz egitea entzutea baino, eta hau ez da inolako barria. Beti izango da dagoen guztia suntsitzeko tentazioa. Ona eta txarra zerbait desberdina eraikitzeko eta proposamen berri honekin zoriontsuna hasten dala esaten ahal izateko. Baina historiak behin eta berriz erakusten gaitu zoriontsu izateko proposamen guztiak iraganarekin ahaztea eskatzen dabenean, gizakiak menpeko bihurtzen dabezala. Zenide maiteok, zeuri ezina gareala uste dugu, gu ez garela, ualak uste dugu, eta hor datza kakoa. Frustrazioa, gaixotasuna, sufrimendua, mina edo heriotza gugandik urrun dagozala sinestea. Barriz, ahultasuna aitortzeko bildurrak kentzen badugu, gu zaintzeko beharra edo zaintzeko gaintasuna sentitu daikegu. Guztiok gara hauskorrak eta ahultasun egoera gizakiok alkar ezagutzeko aukera daukagu. Errealitate edo errealitate horretan argiago antzematen dugu jainkoak ez gaituela inoiz bakarrik izten, bizitzako bidean beti gurekin dagoela, bere eskutik hartzen gaituela. Salmoak inoan bezala, hau ikustean, zure bila dabiltzan behartzuak oso alai jarriko dira, eta adorea berreskuratuko dabe. Anai arrebok, zenide maiteok, jainkoak gizakia zaintzeko eginkizunean parte hartzera deitzen deusku, baina horretarako perfektuaz ez izateagaitik, ahultasunak agertzeagaitik ez dugu bildurrik euki behar. Hildo honetatik gure fedea bihotz eta maitasun zabaltasunez bizi izango aldugu.